Txorien eta rock, arratzaldeon eta ongi etorriak gure saiora. Arratzaldeon jaion eman izkurrena? Baita zure, bai. Egur aldiona, sasoiona, odo herria, txuria kantuan. Eta erreboioa gure platoan. Hori prestatuko dugu gaur. Erreboioa errea, kuia purearekin eta antxoa saltzarekin. Lagungarri moduan, kasu honetan garizain zuri batzuk, ja egozitek harritu danak, eta barren horri batzuk. Salteatu ingo ditu dela pixkat, eta ero beraiek ere hor salteatuko ditut. Denak ez ditu erabiliko errezetan, ze gero, hor lako, guk hemen sartzen dituguna oin, erabiltzeko txipi olako errezeta azkar bat ingo dugu, klasiko handi bat, eiteko dauden bierak azalduko ditugu, baina hori gero kutziko du. Oin erreboioarekin jungo gara. Erreboioa esan dugu antxoa saltza bat eramango duena. Oliba eta antxoarak. Ingo dituguna da, motraioan, ero guk kasutan robotean ingo dituguna da, oliba beltzak, 150 gramo gutxi gora bera, kaparra txiki hauek, kaparrondoak, ero lako 10 bat ero, albaka freskoa nahi nuen, baina ez dut aurkitu, orduan albaka lehorra botako dio, berak atzatal bat, eta antxoa xerra pare bat ero botako dizkigu. Berrin dingo du dena, olibarekin jungo gara botatzen, gune dugun loditasunero izan arte. Saltza barik izango dalako pasta bat erolan, ogian untatzekoa. Kuia purea errazengo du. Hartuko du kuia bat eta patata, 500 gramo kuia, 300 patatanak, laukita moztu, uretan egosi, 15 minutu guztiz ez ditugu egosiko. Eta gero, azkenengo 10 minutuak ero ingo duguna urak kendu, eta ero, hor daukat esnea eta gurina. Hoiekin bukatuko du egosten, eta intxaur muskatu pixkatekin, piper beltzakin da gatzakin ondu, eta hori oinarrian jungo da. Eta listo, gehiago ez, bai ingo duna erreboioa xerrakatako izkiot, ingo duna razioka. Dena erre beharren, amari, ni ama gero joko zidan nolan, ni ama da, etxurra, gero ezurretaz ditzen godu, ez da? Ezurretuak ingo ditu. Ni ama ikustatzen zaizkio hori. Aragia guri ematen digu, eta bera jutze burua eta ezurrak eta honek iskinako hau edan azupatzeko da. Guk hau ingo dugu, jatetxe hon batean ongo baino modan. Xerrak atera, markatu ingo ditugu sartai batean, bizi-bizi, eta ero labian 2 minutuan 200 gradutar bukatu. Eta listo, kalisto. Hoiek esan da, lehenengo denbora ginen emango diguna, purea jarriko dugu egiten. Hortadako esan dagoa patata zuritu, kuia tamaina berdinean moztu, eta egosten jarriko du. Egi esan nolan osagaiak desente daude, baina misterio handirik ez daukarrezetanek, lehenengo eta behin. Erreboioa nola, ezurgabetu edo, behintzat nola atera xerraik, solomoik. Gaur egun arrandegian eskatzen du eta zeitzun etatzen izkiote baita. Hori bai, eskatak entzea kostaiten da, guazen pixkanaka, Erreboioa izango dizpide orduan? Lehenengo atal honetan, bale? Bai, hasi erreboioa. Bale, erreboioan ezaugarrik eta bitxikerik. Lehenengo eta behin arraina zuria dela, bigarren urgazikoa dela, eta hirugarren, itxasondoan bizi dela. Ez do eskatarik, zigor. Hori zu badakizu, eta hemen ironia bezala... Ez? Ironia bezala bota ezu, eta gero hor gainazu badako ez du anekdota bat, ez? Eskateken. Bai, hori oso ohikoa izaten da norbait hosteleitza eskolatik atera berria eta hosteleitza eskolan egia esan arraia garbitzen jartzen da jendia eta hori, eta dana, prozesu guztia. Heltzen danetik, eskatak kendu eta hori, eta hasieran, ez dakit zenbat aldiz tokatuko zaien arraia eskatak kentzea, baina eskatak bakarrik alde batera kontra egin behar da kentzeko. Berantza egiten bauzu, ez die kentzen, hor daude, eta ikuste itxuz askotan gazteko lan sukaldean ase berriak, eta eman alde batera, eta, horraztu duzu ez, politia dago, oin bestaldean eman, eta kendu eskatak. Hori, klasiko handi bat izate zen. Baina klasiko horren barrun erreboioa etzen sartuko zenen eta ez ditu eskatak. Horren ordez, azala nolako garatxo edo karetxa moduko esan genezake pinporta batzuk ditula, konikoak kasu hontan eta gainkalden bakarrik. Azpikalden ez dauke, azpikaldea dena leune da. Leune, eta hori da, txuri kolorekoa eta gainkaldea ikusten duzuen bezala, garatxoik ditun gainkalde horri, da gris nabarra. Hori bai, kolorez aldatzeko gai da. Ingurunearen arabera kolorez aldatzeko gai da. Bai, gero eta sakona hon, gero eta ilunagoak izaten dira. Gero eta lurretik ero itxasotero gainetik hurbilago, argiagoak izaten dira.
Eta, bueno, beste bitxikeria bat kontatzeko, hola, begibistan, esan genezake, ahoa txikie daukela, ez? Baino, izugarriko tamainokoa bihurtu arte edo bilakatu arte haunditu dezake, eta gaitasun hori badauke, eta ez da gaitasun bakarra. Beste gaitasunetako bada milioikadatan kontatzen den, hau da, 9 milioi arte, arrautza, jartzeko gai da. Ezagutzen dira anai guztiak ezagutzeko gai? Izango dio, anai guztiak? Ez dakit, zigor hori ez dakit, baina, bueno, gauze da, 9 milioi arte edo behintzat arraba guztioik itzen dituela, baina kasu hontan gaina artifizialki esaten dena, edo baldintza artifizialetan edo inkubatzeko oso errexak omen die arraba hauek. Da horregatik edo piszikulturan asko edatu den arraie da. Ni bakizu, bueno, hau ez da inoiz ikasi nuen, baina ja urte batzu sukaldaritza munduan eramanean, ez da konturatu zaten Aitor hemen grabatu, ikusten duzu eta begiak alde batean, ez, hemen dauzka. Jaiotzen direnean, arrain normala bezalako, txiki-txikia direnean, arrain normala dira, bezalakoa dira. Osea, bi begiak holan. Baina, gero, beraiek badakizu egoten dira beti, are gainean egoten dira. Eta are gainean jartzen juten dira, eta zapaltzen juten dira, beraien forma hartzen du, eta horregatik begiak gehatzen zaizkie bi aldetara holan. Baina berez jaiotzean, normala, guk esautzen ditugun, lehatza moduan bat alde bakoitzean, baina gero ja, zapaltzen juten dira eta holan jartzen dira. Eta hau eta itxas, holan zapala direnak denak uste dira. Itxia. Bueno, bai, eta bitxia, eta ez hori bakarrik, zuk esan bezala, itxasondon, ez, hor, ondarra arte neoten dien hortan ere, pausatuta, mugimendu ere oso motela daukie, eta oso errexako mendie hauek harrapatzeko. Eskuze bai. Eskuz, bai. Eta deskuido santu baten eskutatik alde ginezkero metro batzuk aurrea jarraitu eta ondarra arten pixkat arakatzea besteik ez omen dau berriz ere saiatzeko. Betxo. Bai. Nik betxo hori, anekdota hori, ez da inoiz kontatu dut hemen, baina gure garaian guk amuarraiak eskuz harrapatzen genituen. Eta gero enteratu nintzen hori debekatuta daula. Amuarekin harrapatzea da, amuarekin da izan behar da eskuz. Baina garai baten... Bai, baina, berez jakinda teknika nola dan da, erresa da, oso erresa da, harri artean sartu, kili-kili itxeiozu trepan, pixkanak agorantza zoaz, da, lebatzen diozu, eta tara iten dozu. Baina nik horienekin, da, hori, arrantza baimendua dagoen tokietan, izan behar da, beti, amuarekin eta... Kainabera bidez. Bale, hauek, antzeko tamainuan moztu, oin, uraz estali, eta esandakoa. Irakiten hasten danetik, 15 minutu utziko ditu hemen egosten. Garbitu, hola. Osongi. Eta hau, atzera. Erreboioa arrainzuri dela aipatu du, urgazikoare bai, piszikulturan guztiz edatu edaola, zigorrek esan digu, beste arrantzarako metodo bat kasu hontan amu arrainena, baina, jarritzagun datu hauek, pixkat, mai gainen esaten dena, ez? Azter ditzagun, sakondu ditzagun. Ados, bai? Alde batetik, arrain zuria, beste zein da, arrain urdina, beraien arteko ezberdintasunak. Beste alde batetik, piszikultura, akuikultura hemen entzun izan du. Berdine die, bai ez, eta gero, bakoitzan, bai zuri edo bai urdine nola ekoizten da, edo zein die erreginak, esan genezakena, orduan. Hasteko, zeintzu dira arrainu zuriaren eta urdinaren arteko ezberdintasunak? Koipea. Hoi da, ezberdintasun nagusina da, gantz edukiera. Ez, hauek, laurdenetan moztuko ditut, barren gorriak, txampiñoiak, lautan moztuko ditut, hoi egia egosita dudene esan dago, hemen olio txorrota batekin hauek pixkat salteatuko ditut hasieran, eta gero, bertara gehituko ditut garizain zuriak, eta hauek bere bi buelta, eta gero gordeko ditugu bukaerak. Perfecto. Orduan, segi. Alde batetik esan bezala gantze edukiera hori da, eta giharretan esan genezake urdinaren abentzat euneko 8 eta 15 bitartekoa izaten duela, eta zuriak 1 eta 3 bitartekoa. Gantza hauek osasungarri die, ez zaie beldurrik izan behar. Eta gero beste ezaugarritako bat beraien arten ezberdintzeko da isatsa. Arrain urdinek gezi formako isatxa izaten du horrela lehen begiradan edo gaina ezberdindu ditzakegu eta zuriak esaten dena daukena da laua edo hori da. Kasuntan gaina zabaldu egiten da. Eta gero daude tarten erdiko ipetxuk esaten dena eta hor dao amu arraina adibidez. Honek bihotz formakoa dauke baina barrura sartzen dena, ez? Gezi gede, badu holako sarreratxo bat edo barruran zitzen duna, honek ere bai. Bale.
Hori alde batetik. Gero, bestetik, gauza bera aldira piszikultura eta akuikultura. Ota? Ez guztiz. Ezberdintasunak? Bai, Ah, alde batetik, piszikultura adibidez, elikadurara bideratzen den arrainen ekoizpena da, hor gelditzen da. Eta Vale. akuikultura kasu hontan elikadurarako, industria eta farmazia erabilerako lehen gaiak, eta birpopulaketarako organismo biziak lantzen dituen jarduera bat da. Bitu, hori Bai. nik ez nekien hori. Horrez berdintzen die, eta hortarako balio komertzialeko itsas flora eta fauna, faunaren hazkuntza eta ekoizpena praktikatzen da. Algak, bai dena itxaski, moluskoak, dena sartzeie, baina pixkat beste helburu batzukin ere bai, eta tarten esan bezala birpopulaketa. Ni birpopulaketara amuarraien kasua esautzen dut, azkenean erabiltzen dienak amuarraiak saltzeko, jateko diena, baina horietan behar egiten dituzte, gero ibaietan daskatzeko eta erabiltzen dituzte. Kasu hontan hau gaina zientzia atzat hartzen da, akuikultura. Zientzia da, bai. Bertan biltzeien beste olako hainbat eta hainbat jakinduri tarteko. Bale, zergatik praktika hau, zergatik edatu da inbeste? Ota. Bai piszikultura eta bai akuikultura. Tarten aldarrikapen badau, eta esaten da, munduko biztanleriaren eskari guztia asko ga mundun. Ase betetzeko irtenbide eraginkorrena dela. Eta horren lekuko da adibidez, mundu mailan 37 herrialde baino gehiagotan, esan genezake arrantza naturalan gainditu dula, ekoizpen artifizialak edo hazkuntzan, bai. Gehiago da jaten dena holan... Edo praktikatzen den jarduera, edo, gehiago 2050erako tradizioko arrantza ordezkatzea espero da, hau da, aztegietakoa erabatekoa izatea. Arrantzaleak, gutxia, nahi eta nahi ez. Hor azkenen batzutan esaten da ez, edo alde batera edo bestera, edo, azkenen... Barregorriak eta salteatzeko, edozer salteatzeko beti garrantzitsua. Oliba olio txorrota bat, eta bero-bero dauenean, oin bezala, keia botatzen. Barrura. Berta botako ditugu, eta buelta batzuk. Zu gatza botatzei ez zu? Nik, bi buelta eman da gero gatza botatzei. Gero, gainekoan, bale. Buelta batzuk eman da gero, bai. Gaineko nure askatuko lueke. Bai, eta hemen, egozitek harri ditu, ze askotan, gari zein zuriak hainbat aldi izin dugu, trukoa saldu dizugu, bakizu surtoina beti garitsua izaten da, gogorra izaten dela, hori da hartu, eta klak iten duen momentuan, hori pekalde hori, krema bat eiteko erabili, jangarria da, baina egozi gehiago ez da inxamurra, eta beste hauek, hori, ura irakiten gatzarekin jarri, eta 3-4 minutu, sartu, atera, zuen egin zuen testura. Ein alda baita, gordinik daudela hemen salteatu halko benituzke, ni holan pila gustatzen zait. Eta egia da, azken aldian etxean, garizain zuria jaten ditudanean, plantxan egiten ditugu gure etxean, eta oso gustu jaten dugu gaina. Beste ezberdina da, hartuta, hemen, oin jarri dugu moduan sartaia, ezain bero, jarri, eta tamainan arabera, minutu batzuk, eta oso goxua dira. Labean ere, bikain geratzen dira. Klorofila ahoan. Txelan klorofila? Garizain zurikin, klorofila ahoan. Total. Erra. Ados, datu gehiago nahi badezu. Segi botatzen, bai. Noiztik praktikatzen die jarduera hauek, hau da, bai piszikultura eta bai akuikultura. Daturizarrenak baina 3.800 urtekoak die alde batetik, baino esan liteke olako iraultzarik edo aurkikuntzarik garrantzitsuna oain 3 mende besterik etzelain. Zein izan zen? Ernalketa artifiziala. Bai. Bai, egia esan hori, oain 3 mende edo aurkitzu zen, nahiko geldo gelditu zen momentu hortan, baina hortiken garapen bat izan du, eta pasaden mendeko 30. hamarkadan, gaur egun ezagutzen duen guzti hau garatu zen. Eta nuna zein ditu hori? Zein, oain artifiziala ez nion kasuekin, ikusi nu baina. Bai, horre aziziela eta abilu. Bai, ze azken finen ez omen zioten alako garrantzirik eman. Gerora joan ziren, bai. Abilu gaur egun. Bai, baina Euskal Herrin jarduera hauek praktikatzen die, 12 bat enpresa edo aurkitu ditu, eta itxas akuikultura eta urgezako akuikultura praktikatzen die, beraz, gure ingurumentzat badaukegu. Eta bukatzeko edo, zein arrain ekoizten die jarduera hauen gerizpean. Hor sartzen dienen artean, arraiak eta muskuiluak eta bai sartzen dira? Denak. Algak ere bai, zigor. Vale. Bai, bale.
Orduan, esan genezak hemen bi saietan banatuko jo, alde batetik arrain zurik eta bestetik urdine. Kasu honetan, gaina gauze da gaur egun arraindegira joan eta erakusle joan edo esaten dena mostradorean ia dena azkuntzakoa da, aztegietakoa da, ez? Eta esaten dugu, ze pasatzen da, bueno, esan dakoa, erregin bihurtzen nahi dira, orduan. Arrain zurik eta urgazikoak die lupia, burbina edo korbina, urraburua edo dorada, ni arraina edo lenguado, eta azkena erreboioa rodabaio. Eta gero daukegu arrain urdinen arten, ni honek txunditxu nau adibidez, urgazikoa, angila eta atun gorria. Aztegitan. Aztegitan, bai, hori... Atun gorrina... Uste dut, aipatu, ez kendu aipatu edo jaione, bai, aztegia holan erraldoi batzutan zirela eta... Hemen atun gorrina adibidez, nik uste nun basati izatzen zela, baina, bueno. Eta ur gozokoak, kasu hontan, amuarraina eta gaiztaka esturion. Ah, mira, hori enekien. Hemen, bueno, klasikoa da, ni amuarraina, gaina txikitatik beti lehenengo ezautu nuen da, gure txikitan askotan oporretan juten ginen erronkarira. Eta erronkarinan presa ondoan bada olako aztegi bat, beti goratzen nahi juten ginela, hane, kanpina egiten gendun lo, tienda kanpainan guardia zibilen atzen, zegoen zelaian egiten gendun logu. Eta juten ero handi pasatzien da, ogila ero bota, eta nola atatzen dien, batu egiten nuen. Amuarraiak hemen ibitzen ginen burrokan harrapatzeko, eta han iskuratzen den dara. Ankilikilik ez. Lan hartu, eta putzakada bat etxea emateko moduan. Hola, letxe. Listo, behin txampiñoiak egin daudenean, garizain zuriak, bi buelta bakarrik emotea ez, eta hau, jak, kanporatako du. Ero, bueno, sartaian bitu, ez du zikinduko ezer, sartaian bertan mantenduko ditu, holan, zua itzalita. Gero, guarenzio, ze gero, ja, prest dagonean, berotu bat eman marko diu, eta bertan emago diu. Orduan, hori, geldi hor. Vale. Eta jugu naiz, patea itxeko. Patea, ero saltza, ero, bueno, antxoa eta oliba beltzana. Oliba beltzak. Antxoak, berakatzatal bat, kendu ingo dio dela bere barruko mamia, ero. Kaparrak, eta albaka lehorra. Freskoa baldin maukazu, hobeto freskoarekin. Hauek, ezer, olako robot batean, ero hartu, birrinduko ditu, eta ero olibarekin jungo gara hor gorputzen bat. Zerekin? Olibarekin. Baina hori gero, oliba. Honenakin. The best. Izan zinen zu ba? Ah! Arreinen inguruan beste kontu. Ezurra esan dezu, ezurra baino gehiago izaten da, esaten dena arantzatxoa. Bai. Arantzatxoa. Ze, aditu batzun ustetan erreboioan txarra, edo alde txarra da, arantzak edo ezurra. Baina zeinek, hemengoak, kanpokoak ero, ze hau badi holan txikia, tamaina petrala daukat eta hori normalen txupatzen diena. Bestiak, baina bestea bere gisa ateratzen da. Bestia errexera hori normalen osorik ateratzen da, hori ez da juten inoiz. Ez. Eta gaina, ez darrin trabatzekotan edo, arrisku gehiago dula ustet behintzat, arrain urdineko arantzatxon batek. Txitxarroa, sardinak, antxoak, hauek, benetan, arantzatxoak izaten ditula. Bai, eta gaina txikik, eta horre, eta kentzeko alrebesan. Eta baita moarrainak ere, erdibideko bat izango da, baina horrena ere, kuidau. Bai, amuarrainana bigunagoa da, ez? Ala ere, hor gelditzen baldin bada. Bueno, segon, ze tamaina, hemen ekarri gendun, zenbat, 3 kiloko amuarraiura. Alare. Zaten zaizu hori errekan, ematizu susto bat. Bueno. Bai. Bueno, gauze da, azken finen, olako arantzatxo bat, arrainaren arantzatxo bat, ez darrin geldituz gero, lehenengo eta behin, medikutara joan asko molestatzen badigu, edo bertan hor trabatuta gelditu bazaigu, ez hasi favorez ez eskukin, ez inungo pintzakin hori atera nahiet. Baina badaude olako truko batzuk adibidez etxean hori bultzatu eta irentxi ahal izateko edo, eta tarten daude betikoa edo ezagunena dela ogimamia. Baina batzuk esaten du, hobe izaten dela hau esnetan edo uretan bustita, irenstea edo, horrek bilduiten dula eta ezurra edo esandakoa arantzatxoa jaitxearazi. Eta gero, beste batzun trukoak edo die, platanoa. Platanoa, texturatik eta nik uste dut likatxu eda eta horrek heldu ingo zion. Hori da, arroza eta patata egosie, baina horrek sendoa izan beharra, Gero badau beste truko bat edo, eta hau San Blasek ibilizun da errezoa. Goi
baztertu ditu. San Blasen mirari ezen, mutil bat ez Bai, eta badago jendia sinisten dola hartu, eta bera bakarrik ateatzen da omen daurtik, ez? Ni benetan molestatzen bada, benetan hor baldin badaukegu, ezinen gorata bera medikuta. Bai, niretzako betiko klasiko handia izan da Ogi Mamiana, eta gero irakurri izan dut, egia da, bananana, ona iruditzen zaiz, azkenean baduka, ez? Testura holan biguna, baina era berian bultza egiten duena, ez? Jaten duzuen, baina Ogi Mamina klasiko handia. Eta askotan izaten da ume txikikin, beraz, ume txikiri ematen diogun arraintzati hori beti ongi behiratu. Bai. Oso ondo, pateakin, zandakoa. Behar duguna da, osagai hauek eta gaurko altxorretako bat. Nafarroako Urzante hautatutako aparteko oliba olio Virginia. Hau da, bueno, one of the best of the world. Holan esan da, Bai, mesedez, euskeraz. Naparrak ez du lertzen ingelera. Munduko honetako. 0 kilometroa, 100 naparreko oliba olioekin eindakoa, bertako kupaxe daukan olio bakarra, eta gero usain eta zapore orekatua dauzkana. Ogitxi gortu gainean, holan txorrota dagun bat gozaltzeko, askaltzeko, nahi duzuna, eta holan berakatzakin igurtzeta, hori da, bueno, osasuntxua izatetik aparte, bikaina. Eta gainera, hori, goi mailako olioa, eta gurea 0 kilometroa, bertankoa, naparra 100, bertan ekoitzia, eta guk hemen, errezeta hoiteko erabiliko duna, eta bere ikutu berezi emango diona. Honekin hobetu ingo du. Beti izaten duguna Euskal Herrian. Sukaldariok guk hemen erraza dugu lana. Bai, eta zortea. Bai, ze produktorik onena dauzkago, eta ekoizle onenak izan da, azkenean, txarra izan behar zerbait txarra teatzen. Ba, esan dago, oin oliba olio, txorrota onba botako diot, eta gero jolasten jungo gara. Beharrala, gehiago bota, gutxixo bota, eta hau berau ere, ogitxi gortu baten gainean olan igurtzita, xapo, urraburuarekin, erreboioarekin, hobe. Erreboioa, urraburua, antzeko edia biak, Urra. Urra. Ipip, urra. Ba, izate zuen abestia, urra, fandangua. Furra. Furra esan urra. Leche. Eskerrak abixatu diaz. Vale, venga, oin. Pultza, olio pixka gehiago, eta horrela, pasintzik. Vale. Ui, tapa kentzia garrantzitsu izate. Detaile, beti, bai. Ze hori ere olio onak izaten dute, tapa hon bat. Hemen ez du balio txampanan teknikak hori goiarana. Norbait egiten aldu txampainana hori? Ze lehengunean gure lantaldeko batek hori zuen, hemen txampainoin bat, bueno, kaba hon bat, ireki genuen da, hor, kutxarilla hor sartu eta, karo, magikoa omen da. Hori nizan aztu zirikatzeko izan zen. Hor utzi zuen? Bueno, venga. Lur hartu dezen favorez, eta guazen sukaldeko osagaien inguruan xetasun gehiago aipatzea. Oain, oliba beltzen txanda da. Oliba beltzen ingurun aipatzeko lehenengo eta behin berdean zuaitzan berean jaiotzen dila, denak batean, esan genezake ez dela bere izten, ez? Jendea ze uste du, baridade ezberdina jendea, bueno, nire sakonatik jendean tarten, esango deu orokorren. Bai, oza, bai, badago, jendea uste dula, ez? Ezberdina diela, ez? Baridade ezberdina, baina berdina da, ez? Berdina da, azken finen hori da, gauze da, onduago daudela edo bestela esaten den oksidazio prozesue jasan duela. Orduan, hor, berdetik beltzerako bide hortan tonalidade ezberdinek hartzen ditu. Hau da, kolore ezberdinek garatzen doa. Ordu lehenengo berdetik pasatzen da bioleta izatea, bioletatik gorrizta izatea, eta gorriztatik beltza izatea azkenen. Hemen esan dezakegu adibidez, gure ingurun badela oliba beltz famatu bat, eta benetan estimatu dela zapore esan genezake sendoangatik, eta da Aragoiko oliba beltza. Beitu naizela izan inoiz oso oliba beltz salia horiek ezagutu arte. Hoi da, bai. Zeo zer daukie engantxatu iten duela. Bai, bueno. Ez zur da guzti, emezez baina horiek, Ez, baina... Hor txiste bat zean, ez? Zemat zurritu gizagorputzak? 208 izan da. Ez, baneria 209 da, zeba da. Azkenean betiko klasiko motrai hori. Bai, zehatz oliba beltz bajanuen, oliba ezur bajanuen. Ostra, hori da, di 8 urte euskan garaiko txistea, Bai, txarra, baina, bueno.
Aragoiko oliba beltza kasu hontan enpeltre barietatea da, eta esaten da Espainiako olibondorik edo barietaterik zaharrena dela, eta bitxikeria bezala hemen aipatu behar udazken amaieran jasotzen dela uzta, biltzen dela, baina bueno. Bada beste azeituna edo beste oliba famatu bat kasu hontan berdea dena, gutzako ez da hain ospetsua, baina esan dezakegu barnekaldean baietz. Zein hori? Mollar txafa barietatea. Mollar txafa izena? Mollar txafa barietatea da, eta hau da esan dezakegu mundu mailako oliba hezur jaurtik eta lehiaketan derrigorrezko barietatea onartzen dela. A ber, errepikatu zaztizute oso ondo. Beti. Lehiaketa zena? Mundu mailako oliba hezur jaurtik eta lehiaketa. Hori badao. Bai. Eta hortan bakarrik barietate hau onartzen da, eta horrekin bakarrik hartu daiteke parte. Eta zer die, zur bereziako lan igual aerodinamiko. Nik uste dela gehiago hau zieza herrin ospatzen den lehiaketa da, eta nik uste bertako barietate badela, edo bertan gehien ekoizten dena dela. Eta kasu honetan, urteak daramatzate lehiaketa hau ospatzen, eta beraientzako oso txapelketa serioa da. Benetan aintzat eta hartzen duena da. Zergatik, 2007 urte nazioarteko komite olimpikoari idatzi zioten, 2008ko Pekingo Olinpiar Jokuetan sartzeko eskatuz. Ez dakigu erantzun zioten oez, edo baloratzen nahi dieno handiken, edo, ez dakigu. Baina izan liteke kirol bat, izan liteke kirola edo jarduera, esan genezake jarraipena izan dezakena, entrenamentua derrigor behar duena, ze hor badau marka bat. Naita nahi ez, jaien, nik harrituta geratu naz. Zuek igerilik eurra jute zaete igeritzen. Euskal Herriko piztina gehienak 25 metro dauzkate. Zema da rekorra? 25,03. 25 metro, piztina guztia, igeriliko guztia, alderik alde, haze auspoa. Horre begin jote badizu horrek, aberi bat inaldizu. Zein darrakin ateatzen da nore? Zure tiragoma. Nire tiragoma, afizionatuna, ez toke indarrik horretako. Joder. Bai, alare, esan behar da, herri horren ingurun bazabiltzate eta lehiaketa kasualki ospatzen nahi baldin badie, parte harteko eskubidea edozein edo orok daukena, gogoa dauken orok, umek ere parte hartu dezaketela, ez da hola adin bat zehazturik. Baldintza bakarra da, barietate hori. Hori, bai. Mollar txafa. Bai, horre gainazatute. Bertan oporretan basaude eta justo suertatzen bada orduan lehiaketa dela, parte hartzeko aukera dagoela, eta esara egon behar federatuta, ez. Baino, esan dakoa, errekorra jarri duen honi... 30 metro hartu, gero juntzaiteiet lagunekin, oliba batzuk hartu, eta saiatu zaitezte aurreko alkiari ematen. 25 metro da, ikusua. Hau listo. Honi, orain minutu batzu falta zaizkio. Hau gero kutziko du, eta hori gero ingo duena da, berez jungo da olako bakoitzari, rasio bakoitzari olako katilotxu bat jarriko dio aldamanean, eta gero hau bakoitzak erreboioan busti, ero gainean jarri, ero nahi dugun. Orduen bagoaz pixkanaka. Guarnizio bat prest daukagu, beste bat prest, honi minutu batzu falta zizkio, eta oin, erreboioai, xerrakatako izkiot. Hortarako, zuek normalen arrandegien eskatuko duzu, baina beti iten dana erdi hau izaten da, alde bat, eta bestea. Labean egiten baduzu ere, berdina, normalean labean egiten baduzu egin da dagoenean, hau irekiten da alde hontara, hau ireki bestaldera, ezurra erdikoa kendu egiten da, botatzen zaio gainetik olio errea ero nahi duzuena, eta ero berriroz, montatuta, eta aurkezten da normalian ezurra aldamenean. Hori bai, aukera nahi duena, gero txupatu, eta nahi badu, bestarrian gatzen bazaio, sorte txarra. Txingo diba. Zer kontu gehiago jaionen? Behidan hau ze inzizio etxe jozun. Ni, hemen. Da hori guain da, esaten dena ezurran kontra, ez? Marruskadura hori edo entzunin behar da, ezurren kontra. Bai, ra, eta, betu, gu egia da, hor laban on bat izatea eta ondo zorrotza, hau ez da honi nahi nukein bezain zorrotza, baina hor, oitxura daukagolan, ra, eta hor, oskadak ematen dizkio. Zigzagik ez. Bai, ordan aldala, izan behar labana, arrainena beti flexiblea dira. Flexiblea.
eta sartu eta batian, ero aldan eta labankada gutxien ematea. Hore, Japonia jotea da egiten dute, bum! Bueno, ni momentu baten oliban ingurun gixo sakontzea noa. Sakondu, ni hemen erreboioan barruan sakondu. Ni Japoniarra naiz eta orduan... Zigzag. Baina, aldala, beti ezurrera pegota. Oida. Bueno, zein da munduko olibarik ezagunena, ospetsuena? Bakeana, ez? Ez! Oliba olio, Popeyeren eskalaguna. Amigo, bai, oliba oil, kasu hontan. Bueno, hemen, bitxikeria eta ohar garrantzitsu bat dakarkizuet, eta da, olivia oil, edo oliba olio guretzako euskeraz, pertsonaia Popeye baino 10 urte lehenago sortu zela. Eta 10 urtez, pertsonaia nagusi izan zela. Popeye gero sortu zen. Bai. Eta, hori 1919-tiko 29 bitarte izan zen, eta esan daiteke garaiko moda irudikatzen zula, bai antzkera aldetik eta baita orrazkera aldetik ere, ez? Alde hori. Eta 3 aizpetan gaztena zena, eta hau nahi oso bitxi iduritu zait. Ez dakizola nola izan zuen beste 2 aizpek. Bota. Kastroloil eta krude oil. Hau da, kastrololio eta gordina olio. Olioa? Olioa abizena da. Bai. Eta zezan, publizia daiteko oliona, o...? Ez dut uste, baina, baten bati holaxe bururatuko zitzaion odena delakoa. Gauze da 10 urtera, Popeye sortu zenen, Popeye pertsonaia intzenen, eta Olivia eta biek elkarrezagutu zienen, lehen une hartan gorrotatu intziela, eta gerora ere askotan ikusten zen, bikote bezala irudikatzen zen, edo azaltzen ziren, baina beti zeukien olako lixkar puntu bat, beti aserretzen ziren, ez? Eta gero gainean, Olivian pertsonaia beti zaurgarria, edo ez, etortzen zen, bluto edo, bruto. Bai, hori, uste telez, hortik ingeleraz behintzat bluto da. Bai, bluto zan txakurra, eta hau zan bruto. Bai, eta umea kokolixo erderaz. Goze da, hoxe, azken finen, zaurgarria edo ez, beti entzun izan du lagundu, Popeye. Alde zuria, erakusteko, lehen aipatu denez. Eta? Noizbait, pentsat, ia 100 urte betetzea doazen hontan, noizbait ahaldundua izan da pertsonaia gutxitan, baina noizbait espinaka jan eta Popeyeren antzera gizagaindiko indarra eman izan zaio. Gutxitan, baina bueno. Eta, karo, dauden, gero berriak ez ziren, dauden pelikula intzan, pelikula holan, eta esan horreztakit nola agertuko zain, ez dut uste perdina hartu. Bida, onalitzateke adibidez, eungarren urte hurrenen edo, benetan bere pertsonaia berri bat sortzea, garaikidea ahaldundua. Bai, ze garai batetako horrako zenbat gauza, dauden. Asko, baina bueno. Vale. Erreboio kanpora. Eta honek, pipipi, entzun duzu, ez? Bai. Dagoeneko, listo. Ura kenduko diogu, eta jarriko dugu, esnearekin, eta gurinarekin, egosten, ero bukatzen, ero gozatzen, esan dezago. Kanpora. Eta listo. Eta patata pure bat egiteko prozedura berdina erabili. Nik patata pure egitean, gustatzen zaik osatzea, eta gurina, eta... Bai. Eta esnekin, eta ja nahi gozulan pixkat jarri grosen moden, esne gaina oso ondetortzen zain. Grosen moden. Bai. The best of the world, grosen moden, gaur. Zer bat izkuntza, Gu gara gu. Bale, honi utziko izkiogu. Hemen, oin. Zutan, beste 5-10 minutu emeki, eta gero izango da birrindu, eta inguna pixkat hau jaso, txukun jarri, eta errezeta bukatu. Bale? Utzi duzu pixkat. Sukaldea jasota eta zigorrek lan batzuk aurreratuta, zeintzuk? Purea birrinduta, oinengo dana da, honi, gehituko diogu, intxaur muskatu pixka bat, piper beltza, eta gatza. Probatu dala eta soso da. Hori bai, horrek indarra du. Bai.
Gaina horrekin txiste balotuet, baina bueno. Bota. Gero, bale. Txiste time daukagu gero? Bai. Bata, bale. Bai? Bai. Oin ingo duana da, hau listo hemen utziko dut, xoe, batean, emeki, ondo nazi, eta sartai hau, bero daukagu, ingo duena da, gatzez eta piperbeltzez ondo pixkat gure erreboioa, eta gorritu bat emango digu, gorputzan aldiai, eta listo, eta labera 3-4 minutu, tita ingo ikustuzu, fina dala, eta askar ingo zaigu. Bueno, aipatu du hemen, bai Popeiek, bai Olibiak, nola ziazerbak edo espinakak jan eta gizagaindiko ahalmen hori eskuratzeko olako gaitasun hori edo zeukaten, ez? Bueno, gauze da, azken finen, superboterek izateko eskubidea bagenu edo aukera bagenu, kasuntan aukera, nola izango litzateke izendatzea, ez? Bueno, zu superbotere bat daukezu, adibidez, eta zein izen aukeratuko zenuke zuretzako. Ez baldin bakizu bulegoak daude. Esan, ni superheroi izango banitz? Bueno, eta hortan adibidez, Julen Telleriak txio batean azaldu zuen bezala, holako esan liteke superheroiak izendatzeko bulegoan, adibidez, hauxe gertatuko litzateke, edo hau gertatu zen behin. Tortza, tok, bai? Zein da zure superboterea, eta esate dago. Gau ez parranda egin, eta biharamunean lo gelditzen naiz beti. Ados, zu izango zara, Batman. Bart, atzo. Amarna. Mil esker, urrengoa, hori alde batetik. Txistea zein izango den, kasu honetan, olako saio honetan, 3 bat txiste kontatuko ditu eta X-Men badakizu ez, talde hau, X-Men taldeak lotuta izango da. X-Men taldean sartzeko ere, olako casting bat edo inbarko da, eta gero izen emate bat, ez? Orduan, demagun izen emate hortan, bulegora, tok, da, bai? Egunon. X-Men taldean sartzera nator. Ados, zure almena 3 seme alaba ditut eta piztinatik ateratzeko nahikoa dut behin esatea. Lehenengoan atera egiten dira. Barrura. Ostra. Hori, bai? Eta aldagelan, eta zeiun aldatzen dina? Hori X-Men barrun dago. Bakizu alegunean, horrekin tiraka alegunean, ni astero jute naiz, ikastarra dauka eta lurrekin, ni txikian ibiltzen galan saltzeatzen. Eta guraso bat esaten, batek eta ondo, nengoan saiatu nintzen bikin etortzen, eta ezin nuen, da ez da idenein moldatzen, da batekin ondo. Hori esan saltuko taldean. Irukoa bai. Zu igual bai. Irukoa. Zu fijo bai ez. Eta, nize ba? Jopelas. Tok, zigorriturrietan naiz eta X-Men taldean sartzera nator. Ador, zure superboterea, baratxuria jan eta kilometrotara atxarekin bat botatzea lortzen dut. Barrura. Bai, gero bauka beste superboterea hemen ditiratzak, baina hori ez du kontatuko. Hori aurre. Hori, alabak gaina uste du beti kargauta daula, eta lehen txikila zanean, beti lagune gana jote zata, eso, aita, tira, da. Noizean baina teatzen zata, beste, batzutan ez. Hori izan nire superboterea. Tok. Tok, kaixo, X-Men taldean sartu nahiko nuke. Ados, zure naturatrainiko almena USB-a lehenengoan sartzen dut. Barrura. Osea, ze beti alderantzizuz, juten da. Azteza, klak, da, gero azkenen behiratu barra aukezu. Beste bat, bulego berdinean, X-Menen bulegoan. Kaixo, izen ematean ator. Ados, zein da zure boterea, bikoteak zeo zer bilatzeko esaten didanean lehenengoan aurkitzen dut. Jainko arren, barrura. Onak, Oso on. Hoi superboterek, dira. Bai. Bitu, otutzen nahi zait hemen improvisazio moduan, gero hoiei, sartagin hontan bertan, gorritu bat emango dira, berotua hemen sartuko dute bitula. Hau, labera doa, 3 minutu. Besteri badoko, jaione? Venga, beste tok bat. Ez, tok bat, venga, ba. Bai, zure superboterea, hartzaina naiz, eta 500 hartaldean, ardi bakoitzaren arkumea zein den badakit. Barrura. Oso ona. Eta egia da hartzainak erdi superbotera badauzkatela. Erdi ez, guztiz, eta era bat. Badakitela zindan zein, eta... hauzetako iten du, hauek berotin bardi, eta oin gaina, erreboioarekin doazenez, boixe. Ur dezagun, 3 minutu, eta gero txipia itean nahi nuen, baina, Venga, hain. Txipia ez dugu ingo. Txipia baguzazan gaur inbar nuena txipia holan estra moduan. Sobratzen zaizkigunakin,
eitea arrautza naski bat. Ah, Eta bakizu arrautza naskiak egiteko bi teoria daude. Revueltua, nahi da, eta esan. Lehen, egon zan, egiten zana da, batzuk esate zuten hemen bertara arrautza apurtu, eta bi buelta eta hori, eta egon zan tendentzi bat, garai batean, egiten zana, Maria bainuan. Suabe, ondo irabiatu arrautzak, eta Maria bainuan jarri hau, eta emeki, gorputza hartu arte, eta hor denbora pilat, eta egia da, krematxu geratzen zala, baina ni naiz jaionen bezalakoa. Hemen apurtu bi buelta eta platerera. Segunduak, bestea, egia osan, krema bat, edo ez da, nietzako ez da berdina. Bueno, uste zegoen labekoa, egin degotea eta ja platerean jarrita, dastatzea. tripe horroka oketzi gau. Eman, lasai. Bueno, listo, guia, hemen gaude. Tripe horroka, eta dastatu nahian. Epa, parkatu. Lasai. Hemen, pure pixka bat, pure, osaltza kuiana, barrengorri eta garizain zuri batzuk ohe bezala, antxoa patea alde batean, eta gure erreboioa, epa, honek egiten du. RR pate honek egiten du. Bai, ez? Dauka berakatza. Eta nola ez? Oliba olio. Txorrota da bat. Ikutu magistral. Bueno. Honegin eta gora, san? Txorione. San. San? Txona. Fermin deuna, ona? Bai, baina kontuz, superboretera garatu zait. Batxuri, atxa! Bueno, baratxuriekin baratxu gabe, egintzazu errezeta hau, kosatu, eta segi guri ikusten ondo izan, eta... Bihar arte mutxu bat. Jas!